Kaixo Gazetaguneko lagunok, hementxe gaude tutorial berri batekin. Aurreko bideoetan AOTTS nola deskargatzen eta erabiltzen erakutsi genizuen, edozein testu audio bihurtu izateko. Oraingo honetan AOTTS teknologia baliatuz, Daisy formatuan dauden liburuak irakurtzeko nola egin behar dugun erakutsiko dizuegu. Suposatzen dut galdetzen ari zaretela zer den Daisy. Beno, Daisy audioliburuak irakurtzeko formatu estandar bat da. Itxu zein ikusmen urriko pertsonentzako pentsatua dagoena. Daisy formatuko liburuetan audiopistak indexatuta daude. Horrela, erabiltzaileak erraz mugitu daiteke edukietatik. Liburu mota hauek testua eduki dezakete, soinuarekin sinkronizaturik dagoena, baita ilustrazioak ere. Daisy formatuak hainbat euskarri eta gailu ezberdinak onartzen ditu, PC, Mac, iOS edo Android sistemare egileak. Gure kasuan aplikazio horietako bat nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Goread du izena. Android sistemarako baliagarri duguna. Erabat doakoa den aplikazioa da. Berezko edukiak edota katalogo batera sartzeko aukera ematen diguna edukiak irakurtzeko. Google Playtik bilatu eta deskargatuko dugu. Aplikazioa erabili baino lehen, Daisy formatuan liburu elektroniko bat deskargatuko dugu e-liburutegia zerbitzutik. Euskadiko liburu digitalen mailegurako plataformatik alegia. Webgunean gaude dagoeneko, eta bertatik liburuak modu ezberdinez aurkitu ditzakegu. Kategoria ezberdinetan liburuak bilatuz, edo bestela, bilatzailearen bidez. Gure kasuan eta eredu moduan, bilatzailea erabiliko dugu. Titulu baten izen bat idatziko dugu eta bilatzaileak berehala zein aukera ditugun erakutsiko dizkigu. Ikusten duzuenez, liburu honetako bertsio bat Daisy formatuan dugu. Beraz, bertan sakatuko dugu. Ederki, liburua maileguan hartzeko, botoi hontan sakatu. E-liburutegiko erabiltzailea eta pasahitza sartu beharko ditugu. Azkenik, deskargatu botoian sakatu. Liburua berehala deskargatuko da eta ziurrenik gure gailuko deskargen atalean azalduko zaigu. Bertara joko dugu. Ikusten zuenez, hemen dugu liburua. Kargatzeko, bertan sakatu. Eta Goread aplikazioa aukeratuko dugu irekitzeko. Hementxe duzue liburu elektronikoa. Liburua entzun ahal izateko, botoi honetan sakatu beharko dugu. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa baliagarri izatea. Gero arte!